Jesukristok bakarrik salbatzen du. Eta seme bat sortuko du, eta zuk Jesus deituko diozu izena, berak salbatuko du bere herria bere bekatuetatik, Mateo, zeren jainkoak hain maite zuen mundua, non eman baitzuen bere seme bakarra. Harengan sinesten duenak galez dezan, baina betiko bizia izan dezan, Joan, Jesusek esan zion, ni naiz bidea, egia eta bizia, nehor ez da aitaren gana, nigatik baizik, Joan. Ta ez da salvazio beste inon ere, zeren azpian ez dago beste izenik gizonen artean emana, zeinen bidez salbatu gaitezen, zeren lehenik eman dizuet nik ere jaso dudana. Nola Kristo hura gure bekatuengatik hil zen skripturen arabera, eta lurperatua izan zela, eta hirugarren egunean resuskitatu zela skripturen arabera, Corinthians. Zeinetan baitugu bere odolaren bidez erredentzioa, bekatuen barkamena, bere graziaren aberastasunen arabera, Efesoarrei. Edo ulertu behar ditugun lau egia daude, jainkoak hainbeste maite zaitu, nahi duzu karekin betiko bizia zeruan, zeren jainkoak hain maite zuen mundua, non eman baitzuen bere seme bakarra. Harengan sinesten duenak galez dezan, baina betiko bizia izan dezan, Joan, berarekin bizitza ugari eta esanguratsua izan dezazula nahi du, lapurra ez da etorten, postu. Eta hil eta suntzitzeko baizik, etorri naiz bizia izan dezaten, eta ugariago izan dezaten, Joan. Jende askok ez du bizitza esanguratsurik bizi eta ez dago ziur betiko bizitza duten ala ez, zeren, gizakia bekataria da berez, horregatik bere izten da jainkotik, denek bekatu egin dute. Zeren guziek bekatu egin dute, eta jainkoaren aintzatik gabe gelditu dira, erromatarrek, izan ere, diruaren maitasuna gaiz guztien erroa baita, Timoteo, bekatuaren soldata eriotza da. Zeren bekatuaren ordaina eriotza da, erromatarrek. Bibliak bi eriotza mota zehazten ditu, eriotza fisikoa, eta guikonei behin hiltzea ezarria den bezala, baina honen ondoren juizioa. Eriotza espirituala edo infernuko jainkoarekiko betiko banantzea, baina beldurgarriak, eta sinistu gabeak, eta iguingarriak, eta hiltzaileak, eta putazaleak, eta aztiak, eta idolatreak. Eta gezurti guziak izango dute beren parte zuaz eta sufre zerretzen den lakuan, zein da bigarren eriotza, errebelazioa. Izakia bere bekatuagatik zainkotik bere izten bada, zein da arazo honen irtenbidea, askotan uste dugu irtenbideak hauek direla, erlijioa, obra honak eta ohitura honak. Baina jainkoaren handik irten bide bakarra dago, Jesukristo da zerurako bide bakarra, hau jainkoaren deklarazioa da, Jesusek esan zion, ni naiz bidea, egia eta bizia, nehor ez da aitaren gana. Nigatik baizik, Joan. Zure bekatuengatik zigor osoa ordaindu zuen, ejenkrist ere behin bekatuagatik sufritu kandu, gustoak injustuak jatik. Iainkoaren gana ekar gaitze kantak, araguiz hil ikan baitziren. Baina espirituz biztua, Pedro, zeinetan baitugu bere odolaren bidez erredentzioa, bekatuen barkamena, bere graziaren aberastasunen arabera, Efesoarrei, betiko bizitzaren promesa du. Semearengan sinesten duenak betiko bizia du, eta semea sinesten ez duenak ez du bizia ikusiko, baina gainkoaren azerrearen gainean dago, Joan, zeren bekatuaren ordaina eriotza da. Baina jainkoaren doaina da betiko bizia Jesukristo gure jaunaren bitartez erromatarrek. Jesukristogan sinetzi behar dugu salbatzeko gure salbazioa jainkoaren graziari esker da Jesukristorengan fedearen bidez, ezen gratiaz salbatu karete fedeaz, eta hori ez zuen buruetatik. Jainkoaren doaina da, ez obretakoa, inorkarro ez dezan, Efesoarrei, izan ere, jaunaren izenari dei egingo diotenak salbatuko dira, erromatarrek. Katariaren otoitza, otoitza uzerez,
Jesus jauna, mila eskerni maitatzeagatik, aitortzen dut bekataria naizela eta zure barkamena eskatzen dizut, eskerrik asko gurutzean eriotzagatik. Ehorzketagatik eta piztueragatik, nire bekatu guztiak ordaintzeko, zuban konfiantza dut nire jaun eta salbatzaile gisa, zure betiko bizitzaren oparia onartzen dut eta nire bizitza zure esku uzten dut. Lagundu nazazu zure agindu guztiak betetzen eta zure aurrean atsegina izaten. Amen. Jesukristogan fidatu bazara, honako hau gertatu zaizu, orain, betiko bizitza duzu Jainkoarekin, eta hau da igorri nauenaren borondatea, semea ikusten duenak, eta harengan sinesten duenak. Betiko bizia izan dezan, eta nik resuskitatuko dut azken egunean, joan, zure bekatu guztiak ordaindu eta barkatu dira, iragana, oraina, etorkizuna, baina gizon hau. Bekatuengatik betiko sakrifizio bat eskaini ondoren, Jainkoaren eskuinaldean eseri zen, Hebrearrei. Jainkoaren aurrean sorkuntza berria zara, zure bizitza berriaren hasiera da, bada norbait kriston bada, izaki berria da, gauza zaharrak iragan dira, ara, gauza guztiak berri bihurtu dira. Korintoarrei, Jainkoaren seme bihurtu zinen, baina urarek ebitu duten gukiei, eman zieten Jainkoaren seme bihurtzeko ahalmena, haren izenean sinesten dutenei ere, joan. Obra onak ez dira salbatzeko modu bat, gure salbamenaren proba edo fruitua baizik, ekengu gara haren obra, Kristo Jesusengan sortuak obra honetarako. Zeinak lehenago agindu baitzuen Jainkoak haietan ibil gaitezen, Efesoarrei, Jainkoak bereinka zaitzala.